Kaixo guztioi eta izan zaitezte ongi etorriak berriz ere gure YouTubeko kanal honetara. Gaurkoan ere kimika organikoan murgilduta espektroskopia ariketa bat nola ebatzi irakatziko dizuegu. Gaur ebatziko dugun ariketak honela dio. Aurrezan konposatuaren egitura hurrengo formula kimikotik. C6, H12, O3 eta hurrengo espektroetatik abiatuta. Formula kimika dugunez, espektroak aztertu aurretik konposatuak dituen asegabetasuna kalkulatuko ditugu. Hau da, lotura bikoitzak eta hirukoitzak. Asegabetasuna kalkulatzeko hurrengo formula hau jarraituko dugu. 2 bider karbono kopurua, 14, ken hidrogeno kopurua, 12, zati 2, gehi bat. Hau da, guztira 2 asegabetasun ditu. Hortaz, 2 lotura bikoitz edo lotura hirukoitz bakarra daukala ondoriozta dezakegu. Infragorriaren espektroaren kasuan, karbonilo talde funtzionalaren presentzia determinatzeko baliogarria da 1000 cm/min bat inguruan. Seinale intentsona izan ohi da. Karbono 13ren espektro honetan, kimikoki desberdinak diren karbono guztientzat ageri da seinalea. Hortaz, gogoratu, karbono 2 berdina badira seinale bakarra ikusten dela. Teorian ikasitako aplikatu eta adi egon. Espektro honetan, anizkoiztasuna karbono bakoitzaren protoi kopuruaren adierazle da eta. 188,2 ppm-etan zinkleta daukagu. Hau da, karboniloa izango da. Aldeidoa edo zetona izan daiteke. Baina, zingletea denez, karbonoak ezin du protoirik izan, beraz, zetona izango da. 161,8 ppm-etan beste zinglete bat daukagu. Maiztasun honetan, azido karboxiliko zein esterra izan daiteke. Baina, HMN espektroan azidoaren protoientzat seinalerik ez dagoenez, ez dago azido talderi molekulan eta beraz esterra izango da. 72,1 ppm-etan hirukotea CH2, 36,9 ppm-etan beraz CH, 17,1 ppm-etan CH3 eta azkenik 14 CH3. Dakizuenez, hidrogenoaren espektro hauetan seinaleak zenbat hidrogenorentzako diren eta seinale horri dagokion karbonoaren aldamenean zenbat hidrogeno dauden irakur daiteke. HMN espektroaren seinaleak aztertzen hasi baino lehen, infragorri eta karbono 13 espektroetatik gutxienez zetona talde bat eta ester talde bat daudela badakigu. Orain bai, HMN espektroaren seinaleak honako hauek dira. 4,30 ppm-etan laukotea 2 hidrogenorentzat, hau da CH2. Arrozaz, laukotea denez, aldamenean 3 hidrogeno ditu, azpiko seinale horrenak hain zuzen ere. Eta seinale horrek, berdez, hirukote izan da, aldamenean 2 hidrogeno ditu. Hau da, 2 seinale hauek segidan lotuta dauden 2 karbonori dagozkie. Alegia, CH2, CH3 etil talde bat sortzen dute. Bat 1,4 ppm-etan, bikotea 6 hidrogenorentzat, morez 2 metilo talde berdin. Urdinez, bikote izan da, metilo horiek hidrogeno talde bat soilik duen karbono bati lotuta daude. 3,24 ppm-etan, multikotea dago, hidrogeno batentzat. Hemen ageri da aipatutako CH karbono horren seinalea. Dakigunez, lotura bakuna duten karbonoentzako seinalea 3 ppm-tik gora ageri bada, esan nahi du karbono horrek atomo elektronegatibo bat duela aldamenean, kasu honetan oxigenoa. Beraz, karbono hau oxigenoari lotuta dago. Honela geldituko litzaiguke molekula zati guztiak lotuta. Eta honekin egokiro ebatzita egongo litzateke ariketa luze hau. Espero dugu zuentzat lagungarri izatea eta ariketa honetan ikasitakoa etorkizunean espektroskopia ariketa gehiagotan aplikatzeko gai izatea. Gustatu bazaizu eman like eta hurrengo batera arte.